1948ko urte amaieran sortu zen eta hamarraldi osoan EAJ-arekin bat egitea bilatu eta porrot egin ostean. Lehen hamarkada horretan oso arma gutxi eduki zituen ETAk eta haren ekintza nagusiak propaganda banatzea, ikurrinak zabaltzea eta erregimen frankistaren ikurrin aurka jotzea izan zen. Lehen lehergailuak 1963an eta 1964an zartatu zituen ETAk, Gazteluko harrobian lapurtutako dinamita erabilita. Ekinaldi armatuaren benetako mugarria ETAren bosgarren batzarra izan zen, 1977an. Orduan ekin zion ETAk benetako fase armatuari, Xabi Etxebarrietaren zuzendaritzapean. Urte hartan jaso zuen ETAk lehen armako puru esanguratsua, Txekoslovakiara egindako bidaia batean. Bidaia hartan parte hartu zuen, besteak beste, Julen Madariaga erakundeko sortzaileak. Osea, portugesekin, jontatu ginen, jadanik Alemaniatik Txekoslovakiara sartu baino lehen, honekin, juntatu egin denok Bruselen, jadanik Bruseletik, gu abiat denok, bai portugaldarrak eta bai gu, abiatu baino lehen, zera, Pragara, ez da? Bakoitza euren beraletik, eta gero, bagenuen gu bederen 21 kilo gure autoa prestatua zegoena ostontzeko ongi behar den moduan eta toki berezi batekin, bortoi batekin eta portuguesa a lo bruto, no? Portuguesa jarreku azpian eta lako jarreku zian edozein gente sartzen zen. Hola, iritsi zineten, zandiazu Belgikara. Bai. Belgikara, eta handikan ekarri zuen ja beste komando batek ekarri zuen Ipar Euskal Herriaz. Gero etorri zen hemendik, beste auto batez, ongi presatu ere bai, hortan ere bai, zakatzen bazuten leku berezi baten nun eskutatu kontuak eta hori. Eta hor, autotik auteran aldatu, pasatu dana Etxaberen autora, eta gero Etxaberak egiatuz, hona etorri ziren, problemei gabe. Astra armak ekarri zituen ETAk Pragatik, eta haren militanten artean zabaldu. Hain zuzen ere, arma horiekin egin zituen lehen ekintzak. Besteak beste, Meliton Manzana zen aurkakoa. Geroztik, dozenaka lapurreta eta arma hornikuntza izan zuen ETAk. 1980ko hamarkadan izan zuen erakunde armatuak armategirik handiena, Iñaki Egaña historialariaren arabera. Ikusten dut hor, elkartzen direla, hasieratik izan dituen arma lortzeko hiru bideak hain zuzen ere, lapurketak, gero fabrikak, beraketak sortutakoak, eta gero merkatu beltzean erositako armak. Bereziki garai horretan, 80. hamarkadan, Belgikako merkatuan, gero Donostian esate baterako, Foru Aldundiko Ertzaintzaren bulegoan edo lapurtutako armak, egundaka eta egundaka armak, eta gero, 85etik aurrera, bere sormen propioa, armak eta lergailuak egiteko, ez. Bost hamarkada hauetan lapurreta handiak eta sonatuak egin ditu erakunde armatuak, besteak beste Soto de la Marina Kantabria Espainia eta Plebinen Bretaña. Bere arma eta lehergailuak ere ekoitzi izan dituetak, besteak beste Bidarten izan zuen bezalako armategietan.